atera, beteda, greba eta jarrera. Gaurko larun batean ez da bertso greba, eta gaztelekua goraino bete da. 9 bertsolai hementxe atera, posteko agudenok daukagun jarrera. Finalen kantatzean, aukera mardulan, txistuk hasi etzaitpa, hemen farandulan. Badakigu urtero, horrela dugulan, saiatu arren ezin aurkitu brujula. Epai maiai bidali, nizkion bigutun. Puntuak gaur ez jarri, hemen txeal tuntun. Antxe jaso zenduen, nere ultimatun. Gaur lasatarrak dira, hemen txetxapelun. Larai, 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 hemen txetxapelun. Ligoteo kontuan, ondo naute ezi, guapo, guapo natorni, begira ze sexi. Ligoteon badetnik doai bat berezi, neska bat ere etzait joaten iesi. Etorkizuna margotu dute abiadura handian. Untxo ugari, egun eta gau, dabil txikizio kerian. Tren bat aitzaki, hartuta gogor, gure baiara erdian. Etorkizuna margotu dute abiadura haundian, ta etorkizunik gelditzen bada, beltza izango da agian. Inork ez daki zer pasako dan urrengo hilabeteetan. Martxoa jada igaro zaigu, ondo ez dakigu zertan. Orain guztiok bertxotan gabiltz, gazteleku barrunketan. Inork ez daki zer pasako den urrengo hilabetetan, baina bertxoan